Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Ziur nago, guneko arrautza ekologikoak noizbait ikusi dituzuela dendaren batean. Gaur, San Martin de Unsera etorri gara arrautza ekologiko hauen ekoizpena ikustera. Etorri zaitezten nirekin. Kaixo? Nor dago hemen? Hemen gaude, nekatani. Hemen dira guneko arrautza ekologikoak? Hemen dira guneko arrautza, bai. Bale, non itxo egiten zaitut, joango gara, arrautza? Oin aterako naiz. Bale, ba. Laburra izan da bizitza, tragikoa oroimenetan, egun gutxi izan baitira, erailtzeko arerio guztien iraina. Bueno, kaixo, hemen gaude, paraje polito honetan, ez dut horrelako leku batean grabatu inoiz. Esaidazu nortzaren eta zer egiten dugun hemen? Pues Mikel Oliteari benaiz, izatez Tafaiarra, eta, bueno, oiategia lekutsiko dizuegu, eta oiategi bat Oiozaina naiz, anaiarekin batera, Igor. Tafaiakoa zarete, baina hemen gaude San Martin de Unsen. Bai. Lakar ingurua da, San Martin de Uns, Olitetik gertuago, baina San Martin de Uns da, bai. Eta zergatik arrautzak edo nola hasi zen proiektu hau? Beti lan ezberdinetan lan egin dugu, eta hola pixka bat labur biltzeko, nik egin nuen saiakera bat barraskiloekin, anaia Madrildik etorrita hasi zen ere mahastiekin eta hor ja bideratu ginen pixka bat landaren mura, eta beti pentsatu izan genuen elkarrekin zerbait egitea, eta elkarrizketa bat ikusi genuen egunkari baten, eta bisita joan ginen, Arabara eta Baztanera, eta hola pixkanaka. Eta momentu konkretu bat, hola esateko, hasi behar dugu, ez pixkanak hasi ginen, ze paper bete behar ziren, nola izango litzateken, eta hola, pixkanaka sartzen zara. Eta ekologikoak? Zergatik, hori ere bai beste paus importante bat izan zen. Bueno, bestela ez genuen ikusten, beti hori nik uste etxetik datorkigula. Beti danik izan dugula kontzientzia hori eta sartu izan digute. Eta aitonarekin ere, beti aitona herri txiki bateko batzen ere, eta beti naturaren inguruan genbiltzen, eta aitarekin ere, ikastolan ere joaten ginen baratz ekologiko bat egiten genuen umetan, eta hola, beti ez dugu zalantzarik izan hortan. Etzen izan... Ez zen aukera bat izan. Edo horrela, edo... Bide natural bat, besteraz genuken egingo. Ziur nago. Eta zer dakar edo nola egiten da ekologikoa? Ekologikoa? Ekologikoa etiketa bat da. Ja. Guk esaten dugu beti, guk ekoizten ditugula arrautzak, eta beste jar dezatela etiketa, ez? Zuk egiten baituzu arrautza industrialak, oioak itxita eta hori guztia, azaldu nola egiten dugu. Guk uste du naturalena dela animaliak kanpoaldean egotea, eguzkiarekin eta naturarekin erlazioa izatea, eta orduan gero horri etiketa bat jartzen zaio, eta etiketa hori gehien bat izaten da igual saltzeko. Edo jendeak jakin dezan ze gutxieneko lan bat dagoen, ez? Etiketaren mundua nola eramaten duzu edo... Inspekzioa dira, paper gehiago dira, eta guk ez dugu behar.
Behar dute administrazioek eta igual bezeroek ere, jakiteko ez gaituzte ezagutzen, ez? Ezagutzen gaituztenek ongi, baina ez gaituztenek ezagutzen, ikusten dute hor ziurtagiri bat. Jendeak ez daki, edo igual arrautza da asko kontsumitzen den produktu bat, baina jendeak benetan ez daki arrautzaren mundua nola dijoan, ez? Eta nolakoa den edo nola dijoan horrelako proiektu bat, hori da, bai. Eta horretarako igual zeri begiratu behar dio jendeak edo... Ja, bueno, arrautza badu matrikula bat, badu zenbaki bat, eta hor agertzen da ekoizpen modua, ez? Ekologikoan litzateke 0, kanperoetan bata, gero 2 lurrekoak, mainitxiak, eta 3 kaiolakoak. Bai, baina, bueno, hori baino gehiago da ere. Ekologikoan ere badira ekoizteko modu ezberdinak, orain industria sartu da. Gu ekoiztegi txikia gara, baina orain milaka oio sartu dira. Beti bilatzen zaio araudiari atzeko, ez dakit, beti burta bat ematen zaio, eta industriak ikusten duena negozioa, hor sartzen da. Orduan ere ongi dago ezagutzea nola ekoizten den, eta nahiz eta ekologikoa izan, ongi dago ezagutzea. Zehazki nola egiten duen bakoitzak, eta ze filosofia edo, ze lan egiteko modua duen. Eta, bueno, nahiz eta lehen esan duzun, etzela izan aukera premeditatua baizik eta izan zen horrela edo etzen izango, ze esfortzu edo zer gehiago egin behar da? Edo zuek ez duzue ikusi besteekin batera esfortzu bat egin behar duzuela zuen proiektu aurrera eramateko edo... Egin behar da esfortzu bat ekonomikoa, azteko, lur askatzen duelako, toki gehiago, nabeak ere metro gehiago eduki behar ditu, lur zabala behar duzu, kanporaterako direlako, gero egin behar da esfortzu bat prestakuntzan ere, zen dute manejoan eta dena, egin behar da esfortzu bat, txikia zarenean ere, ekonomikoki errentagarri izateko, gure kasuan guk saltzen dugu ere, eta merkatua ikusi behar duzu, egin behar duzu olako proiektu bat, eta... Kontrolatu behar duzu pixka bat guztia, ez? Bestela... Hala ere, naiz eta imaginatu nora dijoazen gauza guztia, beti arazo gehiago izaten dira, eta beti etortzen dira ez pentsatutako gauza asko, eta... Eta non aurkitu ditzazkegu? Pues Nafarroako denda txikietan eta gero jatetxe eta ostaturen batetan ere dastatu daitezke. Zuek eramaten dituzue araño, zuek erabakitzen duzu ere bai pixka bat non sartzen den. Hori saldu, bai, merkatal txikietan, auzokoetan eta denda txikietan, auzokoetan, merkatuetan, merkatal gune handietan eta ez dugu saltzen. Hori erabakia... Hori aurretiko erabakia izan zen. Gu ere txikiak gara. Eta horren alde egin behar dugu, nik uste. Eta, ez da, gero badago idealismo puntu bat, eta, bai, hortik abiatu gine, eta hortan segitzen dugu. Eta zer moduz? Nola sentitzen zarete jendeak uste duzu ongi hartu duela, edo jendeak, uste duzu jendea geroz eta gehiago arrautza tipo hau kontsumitzen duela. Bai, hasieratik oso ongi hartu gintuzten. Begiratzen duela, ez? Zer? Bai, begiratzen du, jendeak ere begiratzen du ekonomia, baina guk esaten dugu ez dela garestiago, gehiago balio duela. Ez da gauza bera. Jendeak ikusi behar du, horretarako ongi dago proiektuak eta erakustea, eta bueno, elkarrizketak, eta bai gara, hola, elkarrizketa zale edo telebista zale, ez gara aso humanak, baina bueno, pixka gurea erakusteko egiten dugu. Piskat baloratzeko. Baloratzen duzunean ordaintzen duzu. Edo prestuago zaude. Baloratzen ez duzunean, garesti ikusten duzu. Konparaketa egiten duzu. Jode, arrautza hauek hau balio dute eta beste hauek. Ordan ez duzu ikusten. Presioa baino ez duzu ikusten. Zuek uste duzue landa eremuan kontsumitzen dela gehiago? Edo ez du zer ikusirik? Adibidez, sartzen baduzue landa eremuko dendaren batean, edo igual landa eremuko jendeak daukala begiratzen duela gehiago hori, ez? Lotura handiagoa du, gertukoagoa du. Ez du horren urrunekoa, ez? Azkenean hiriburuan egon da eten bat.
eta bai, ez jakintasun gehiago dauka. Landa eremuan oraindik bada lotura hori. Orduan baloratzen da gehiago. Baina egia da ere landa eremuan normalean igual etxeetan oiloak dituztela edo animaliak dituzte. Orduan toki batzuetan igual baloratu gehiago, baina zailagoa da saltzea ere. Nik uste dut, agian joango garela ikustera, nola diren oioiek, nola montatzen duzuen guztia, nola egiten duzuen guztia. Goazen ba. Mikel, galdetu dizut lehen, jendeak dakien nola funtzionatzen duen arrautzen mundua, baina orain benetan jakingo dugu zer egiten den eta nola jartzen diren. Joen, ikusiko dugu bilketa nola egiten dugun. Badugu zinta bat, orduan kabietatik erortzen da zintara, bada olako aldapatxo bat, oioak erruten du, ona erortzen da, ez du aukerarik arrautza zikintzeko, ez da mokokatzeko, eta orduan honekin lortzen dugu puntu bakarrean denak biltzea eta garbi. Eta orduan ikusiko duzu, emanen diot zintari. Bitartean, probesten dugu garbitzeko. Bai, hola egiten dugu. Eta ni jarriko naiz hemen. Eta zu jarriko zara hor lagunduko dirazu eta hemen sailkatuko ditugu. Orduan pixkanaka. Orain etorriko dira gehiago. Orduan honek pisuaren arabera sailkatzen ditu. Hau da, baina jartzen die ere bai etiketa, ez? Ez jartzen die matrikula. Orain ikusiko dugu, jartzen du zenbakia, ez? Jartzen du ekoizpen mota, jartzen du nongoa den, zer herritakoa, zer probintzietakoa, Nafarroa, eta... Zergatik etortzen dira bata beste, osea, zer berdintasun dago leku batek edo bestearekin? Pisua. Zenbat eta pisu gehiago izan, pisutxoenak hemen erortzen dira, gero hemen XL-ak, L-ak, M-ak, eta horren arabera sailkatzen ditu, baskula bat da. Eta orduan, sailkapena da. Gehien izaten dira M-ak eta bueno, hau gazteak dira, eta bendik igual gehientsuenak izan dira M-ak, eta gero L-ak. Eta gehien kombinizazkigunak dira L eta M-ak. Bale, zergatik hori? Bueno, kutxetan eta sartzeko egokienak direlako eta... Baina ez dago desberdintasuna zaporean... Ez, baino... Igual, kalitate aldetik ere nik esan duke onenak direla, handiago dira ere ur gehiago dutelako. Osea, ML-ak horiek konzentratuago daude. Baina egia da bistarekin jaten dugula eta handiak nahi ditugula. Baina, bueno. Zate baterako edadetu bati, edo asko jaten ez duen bati, nik igual gomendatuko nioke txikia. Konzentratuago eta bokadu txikiago batean, jaten ditu igual vitamina eta dena guztiak berdinak, ez? Proteina de... Ze vitamina dituzte arrautzak? Zer ematen digute? Dituzte vitamina guztiak. Uste dut, nire nutrizionista, baina uste dut, falta zaien bakarra C vitamina dela. Baute B12, baute dena, baute kolina, hori ez dena oso erraza lortzen ere, kolina dago kakaoan eta arrautzetan, eta hori biztarako ere oso ona da. Eta dagoen proteinarik osoena da. Eta arrautzak ezin direla egunero jan eta gauza horiek, ze... Ni jaten ditu. Joek ekologikoan errute dute, errunaldi on bataz beste urtean izango ditzateke 180 oso ongi legoke.
Baina gero izaten dituzte pues, gora berak. Batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, eta, bueno, eske izakiak dira. Hori guk onartzen diogu. Gu gainera 2 urtez izaten ditugu, eta nola mantendu, ez? Aurrenaldi goiko, aurrenaldi potente bat, ez? Izaten dituzte txakalaldiak, eta listo, guk bezala. Ongi tratatzen dituzue, pertsona bezala tratatzen dituzue. Pertsonak bezala ez, oioak bezala. Igual, pertsonak bezala tratatuko bagenitu ja gaizki. Hori da, igual, gaur egun egiten dena animaliekin, ez? Tratatu behar da, txakurra bezala, oioa bezala. Eta hor ja hurbilduko zara, bere natura zara, eta egia da, naturan ez dutela horrenbeste ekoizten. Eta hor bereizketa bat egon dela, eta horren gizakiaren eskua badagola. Baina hori onartuta abeltzaintza delako, hau ez dira animali basatiak, ez dira oianeko animaliak. Baina gero abeltzaintzaren barruan badago egiteko moduak, ez? Eta hortan saiatzen gara, ahalik eta gehien hurbiltzen bere naturalezara. Mantsoagoa da, mantsoago zoazte edo... Ekologikoan dena mantsoago da. Erruteko orduan ere askoz beranduago erruten hasten dira, pisua mantsoago hartzen dute, eta garapen sexuala ere oioetan beranduago dator, gutxieneko pisu bat behar dutelako, hauek dira semipesadas esaten dena, oio hauek. Eta erruten hasteko behar dute kilo eta 800. Orduan, ekologikoan behar bat etortzen zaizkizu kilo eta 200 gramurekin, eta pisu hartzerako eske 2 hilabete behar dira. Eta 2 hilabete horietan jaten dute, eta konbentzionalean aldiz azkarrago doa dena. Dopatua daude eta ja pisu gehiagorekin datoz, eta berehala erruten hasten dira. Agian, hau bukatuko dugu eta joango gara oioak ikustera, ez? Ja, gogoak ditu. Baina 200 bat hartu dituzu eta 1500 hartu behar dira. Igual gatu behar naiz egun oso. Azkaltzeko ematen badi guzu, ez? Geratuko gara. Arrautzak. Arrautza goziak, tortilla, arrautza goziak. Hauko menua da, arrautza goziak, tortilla eta arrautza flana. Bueno, Mikel, hemen gaude, oioz inguratuta, gogoak asko nituen, baina kuriosa iruditzen zait hemen egotea. Non egoten dira hemen gehiago, barruan? Errotazio bat. Egoten dira kanpoan eta barruan eta errotazio batean. Eta orduan horrek orekatzen du oiategia. Orduan, jateko aukerarik izan ez dutenez, jerarkiagatik, besteak kanpoan direlarik jaten dute eta gero kanpora ateratzen dira eta errotazio bat dago. Eta horregatik oioak ez dira hultzen eta oiategia, esan bezala orekatua dago. Hoi da gakoa. Hiek erabakitzen dute, ez? Non egon? Ateak ireki eta mugitzen dira. Eta egunaren ordu ezberdinetan ikusiko duzu oio gehiago daudela kanpoan, beste batzutan barruan, eta hola da. Eta gero espazioak ere bai ikusi dituzuela nola bananduta, hori zergatik da edo... Egiten dugu errotazio bat, egunero aldatzen ditugu parkez, eta hemen klima honetan Mediterraneoan guk horri ematen dugu garrantzia belarra eta bermatzeko, eta gehien bat da belarra eta lurra hobetzeko, eta horregatik egunero errotatzen ditugu. Gauza bat, Mikel, konturatu naiz eta kuriosa iruditu zait oso garbiak daudela. Ez ditut horrelako oioak ikusi inoiz. Gu gaina telebista bat horrelarik sartu ditugu banan dutxan eta txampuakin garbitu ditugu. Hau tokaba dutxa, bestela egiten dugu astean behin, aunque no toque, ez? Eta zenbat ze daude hemen, daudean ere bai, zergatik daude bananduta edo... Adinaren arabera banatua ditugu, orain 3 lote ditugu, beti izate ditugu 2 ekoizpenean, eta gero 3. bat ordezkapena egiteko. Eta une honetan 3. daukagu, hegoaldera dagoena zaharrena da, hau gazteena, eta lehen egon garen hartan erdibidekoa. Orduan, zaharrena sakrifikatuko dugu, ja erruten hasi dira haue, baina ja merkatuaren arabera. Eta zenbat oio egon daitezke?
guztien artean? Oiategi bakoitzeko sartzen ditugu 700 bat. Orduan, pues, orain izan ditugu 1900 bat. Ikusi ditugu oioak, baina oioak aparte, beste zerbait daukago hemen. Bai, olibondoak. Gu oioen sima horrekin hasi ginen konposta egiten, eta konposta, pues, hau ekoizteko, ez? Lurra elikatzeko eta oliba sano eta onak ekoizteko. Eta bai, orain olioa ere atera dugu eta saltzen dugu. Orduan, dendetan aurkitu dezakegu arrautzak, eta olioa. Olioa ere bai ekologikoa da. Ekologikoan dugu, bai. Zer suposatzen dugu, hitz egin dugu, hori buruz, baina zer suposatzen dugu? Zer suposatzen dugu, kimikorik ez erabiltzea, ongarria ere, konposta egiten dugu, kimikoa ez izatea, tratamendu, guk gure kasuan ez dugu tratamendurik ere egiten, ez ekologikoan ezertan, baina izatekotan ere ekologikoan beharko luke, eta gero aparte, guk ere ikusten duzuenez, belarra uzten dugu eta ez dugu lurra iraultzen. Hemendik aurrera, guneko arrautzak eta guneko olioa. Arrautza frijituak egiteko edarki. Eskerrik asko, Mikel. Zuri. Eta egongo gara. Egongo gara, mila esker. Batak bestearen etorrera miresten, berbazarren magalean, eklektikoa bihurtzen, azala berritzen, aldi berean, inspirazioa bada, gure benetako lehengaia, zaiatuko gara eraiten, espanak zapore